Egunon guztioi, espero dut ongi zaretela, hemen dituzue aste hontako 6 berriak. Astelenean hegoalde eta iparraldeko laborariak batu dira bilatuko ordainlekoa blokatzeko 24 orduz. Europako azken neurriak aski ez direla salatzeko egin dute. Aldaketarik ez den bitartean segituko dutela aldarrikatu dute. Jean-René Etxegarai elkargoko lehendakaria Gabriel Attal lehen ministroarekin bildu da. Euskararen erakunde publikoaren finantziamendua zuten batik bat aipagai. Azken hilabeteetan zer esan handia ematen ari den gai bat da. Garaipen handia Azparneko gazteentzat. Hainbat borroka urte eta ondoren azkenean lortu dute. Herriko etxeak lokal baten giltzak eman dizkie. 2019 urtea bukatzearekin itzuli behar izan zituzten lehenago zegoen gaztetxearen giltzak. ANC alderdiak gehiengo absolutua galdu du lehen aldiz 30 urtetan Hego Afrikan. Mandelaren alderdiak gehiengoa lortzen zuen apartidaren amaieratik. Bozen 40% soilik ez du lortu aldiuntan eta hauteskundeak irabazita ere beste alderdiekin negoziatu beharko du. Claudia Sheinbaum Mexikoko lehen emazte lehendakaria bilakatu da. MORENA alderdiko hautagaiak López Obrador alderdikidaren segida hartuko du. Zientzialaria da klimatologian eta energian espezializatua. Lotura bat Call of Duty eta eskuin muturraren artean. Jordan Bardelari gaztetan zuen gerla bideojokoari buruzko YouTube kate bat atzeman diote. Horretaz gain polemika sortzen duen 18-25 urte arteko joevideo.comeko forumean ere kontu bat zuen.